Txotxongilo tailer honetan bai txikiekin eta helduekin etxean ditugun zabor askorekin txotxongiloa sortuko ditugu. Birsortu proiektuaren txokonetatik hainbat material hartuko ditugu, bai plastikozko tapoiak, botoiak, oihalak, egurrak, denetariko materiale hoiekin, zaborrak direnak egin ditugu txotxongilo divertigarri hauek. Moztu, pegatu, josi, helburua da nola zaborrarekin, derrepente zaborra ez zaborran bildu, baizik eta beste material bat bezala sortu. Tailer honen ideia behintzat da ondo pasatzea, jolastea eta bakoitzak nahi duen pertsonai idiliko hori sortzea zabor hauekin. Jolastuko dugu material diferente askorekin, txatu beharko dugu nola jolastu eta zer egin material hauekin, porque buruan ere zaborra dira, orduan horrekin ere jolastu pentsatzeko, ja ez da zaborra zer egingo dut honekin, ez da? Orduan hori da tailerraren funtsa. Tailer hau beste hainbat saioetan ere egin dugu eta jendea oso pozik dago eta irekita dago pertsona guztientzat, ez da behar trebetasun espezialik, azkenean bi pertsona egongo gara tailerrean, hau dena sortzeko eta ikasteko eta ondo pasatzeko.